Harri jasotzailea da, baina harria jasotzen ez dionez gehiegi asetzen beste hainbat kirol praktikatzen ditu. Gorka Etxeberria kirolari oriotarra etorriko da gaur nirekin kozinatzera eta txangurro brika itxaski saltzarekin prestatuko dugu elkarrekin. Hartu dituen helburu gehienak oso denbora gutxian lortu ditu Gorkak. Oso tematia den seinaleote. Gure txangurruaren oskola baino gogorragoa izango ote du burua. Orio itxaskiak bisitatuko dugu. Orio du izena dendak, baina ez dago Orion. Gasteizen dago. Saltzen dituzten itxaskiak bertan egosten dituzte. Miguel Angelek egosteko prozesua erakutziko digu. Ondoren Donostiara joango gara, Narru jatetxera. Bertako sukaldariak Ander Rodriguezek beste errezeta bat prestatuko digu txangurroarekin. Herri kirolak txangurrua eta elkarrizketa bikaina. Zer gehiago eskatuko dio gaurko egunai. Jak! Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txenao orillotar batekin. Gorka Etxeberria, onge etorri, zer mouz? Ondo, sekai. Zukaldatzen zemuz moldatzeaiz. Bueno, hortan oso ondo esegile esan. Ez, bueno, gaur seguru ondo moldatuko dituela. Bueno, orillotarra. Bai? 26 urte. Baita. Txingazalia. Bueno, moldatza gaituk. Aizkoan ibiltzeaiz. Baita. Harri jasotzen bai. Bai. Gauan, zezinal, deporte batekin izaldaka nahikua. Errekirola danak gustatzen zeuk eta azkenen paren gartzan egin ditu zeuk eta beti saltzen, bai. Holako jendia gustatzen denei, ulamentuakin. Bueno, lagunak, ikusiko zuek gaur elkarrekin, 100 txangurro sakituak ingoitugu, eta beste, hainbat gauzakin. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Gorka, garatu ingo ja pixkat hemen zekaun histori dana, nundik noa ebiliko gaituken, bale? Bueno, hemen dakau brick pasta. Eta brick pasta dia sakutsuak iteko, eta sakutsuak ingo ditugu txangurronak. Eta txangurro ingo jau, Donostiarrerara, gutxi gero bera. Orduan, hemen dakau, porrua, tipulina, gurinetan ingo jau ondo gorritu, gero berta botako jau txangurrua, itxaski saltza eta tomatia. Eta hori ingo jaunadek, ja, txangurroa presteukiko jau, eta beste alde batetik ingo jau, irinakin, gurinakin, eta esniakin, bexamela. Bexamelakin nastuko jau, eta nasketa hori izangoek brikan barruan jarriko jauna, bale? Vale. Gero horiek aldituguin, o prejituta, o labian, gaurkoan labian sartuko ditugu, bale? Gero hemen ingo jau, itxaski krematxo bat, gero, hau platera eratze jaunian, gainetikan krematxua botatzeko. Eta krematxu hori iteko, hemen zekau tipulina, asenailua, eta porrua, gorrituko jaue bai, botako jau tomatia, eta gero, botako zio, brandila, estragoia, eta itxaskiak. Dana berrinduko jau, saltxatxo bat ateako deu, eta hemen dakau harto irina, saltxatxo hori loritzeko, eta esaten duten bezala, saltxa hori botako zio, brikan gainetikan. Eta hemen txedazkau barazkik. 3 piperrak, 3 koloretakuak, asanaiua, tipulina, eta kuiatzua. Ingo jaunaek hori, makiltxotan moztu, tempuratikan pasa, ingo deuna urotzakin dauda irina tempurana berezila, bertatikan pasa, prejitu eta lagungarri bezala jarri. Ados? Erki. Hau ze katxarrek, hau zer deke, tipula batzuia txikitzeko, xerrak zapantzeko, o Ikeako mueble egiteko erraminta edo, zertako Prateko, jo hortan, baina beste gauza batzen ibiltzeko normalen. Basekin nik ingure egela, eta, bueno, honekin, nolako saio egindako aiz, artista bat indago, Bai, egila esan kasualidez hasi nintzen bera gaien da, azken aldi nahiko ondo moldatzen nahi zela irutzen zait, eta guzta, txapelketetan da nahiko ondo, bai. Bale, zenba txapelketa inditu ja izori honekin? Bueno, hasi nintzen Gipuzkoako txapelketa baten, beti ez da jende falta zeola, eta animatuko nintzen txapelketa osatzeko, eta hola. Eta guztu baina gote bilin nintzen, da bigarren nindun Gipuzkoan.
Ona. Eta, bueno, hola segita segi, zazpierrelteko txapelketan kasualidez, porque berez Gipuzkoako txapelduna parte hartu, baina nola fallo intzun, bani junitzen, eta hola pixkanaka, eta azkenengo bi Euskal Herriko eta presentatu naiz, eta irabaztia suertatu, así que... Artista iz, zorionak. Eskerrik asko. Hau, pa Gorka, eta Gorka Xiprikin gaina, Xipri, bai, zu ezautzan, idari mordo bat eramatitu leko guztita, eta gaztiei beti esponsorizatzen. Oso ondo gazte. Eta bueno, hemen esan bendiana, honekin, zer arrakastakak, zer marka lortu dituko honekin? Bueno, 2019ko txapelketa irabazi nuen, 2008an jokatu zen. Bai. 97 golpe jota aurreitea lortu nuen, Bizkaian. 97 minutu tardin izateko da, ezta? minutu tardiko iteran da bat. Vale. Ingudia pixatzeitu 18 kilo, eta jartza txapa bat burutiko 30 zentimetroa, azken pertsonan arabera, burutiko 30 zentimetroa, eta minutu terdi baten, goikoa eta bekoa jo berda, eta beti goikoa kontatza. Vale. Minutu terdi 97 lortu nuen, da... Ona, artista iz, ia segundu batean bat itendek. Osa, segundu erdiro, dinbitama, no? Oida, helburu ez, azkenen, aiatzegan, 90ko langa horta oso gutxe aiatu eta, bueno, esperantza dakat, hendikan. Vale, errekorra anunzio. Errekorra la pasaran ekintzun, eta uste egun golpe jositula. Egun golpe, Bai, baina, bueno, bigarren rekorra ja dago, 92 hola. Beakin, segurren, bueno, da intzuna. Arrapatuko jo, guendi gaztea izta denbo askoak akiteko. Bueno, hemen inberdi hau itzein, eta lana aldi berian. Jarriko jatiri, a ber, beizak, haure martxan jarri berdiu, hauz, asana joa zuritu, eta lauki txikitan ingoiak, bale? Nik gainuntzeko ekin jungo nau. Hemen jarrikoit, eta hori ire kontu, eta hau nere kontu. Bueno, hola, jungo gaituk, hemen martxan, eta bueno, gaur guain basekiate bai, pentlatoietako prepatzen nahi aizela, ezta? Laizte raizkoa ematen hasi berra izela buru belarri, etzekiat pentlatoi hortan zerrek ematiken bildur gehiena, o zer dakaken... Bai, askora ez. Ezkenen teknika gehiena berduna da, ibilestan pertsona batentzako. Ezkenen bestek indarrak inile izke, baino eskora nor... Ez dakin bat asko nekatza eta gaina demorazko galtzeu da, bai, gure ipasatzeko ez. Ezkenen... Nei urtarrilean deitu ziren kepa binakako pentatu lehen parte hartzeko. Bai. Pareja batzuk inda zeuden, da kepa zehola pareja gabe. Eta animatuko nintzen, da nire askoran sekula ibili gabe. Bai, ze kepakin inuan hoi? Kepa peña harika, no? Vale. Neno pelotan mundun oso ezaguna nintzen. Gero fustu bat irabazizun, da, bai, azkenen izen handu ja da, banekin pareja honen osango zala, eta nika resultatzen hon, zan bestilloa. Eta zemuzatea guan hori? Bueno, azkenen urtarriletik ekaina arte horta bakarri dedikatu ginen, tope zeiatu ginen, finalen etzan gure eguna izan, baina, bueno, eliminatorian da nik uste demostratu genuen lagai ginala lan unmatiteko, eta finalen nik enun egun izan da, behar eskoran trabatu intzan da, bai, azkenen genuen, da itxura oso txarra eman gaina. Bueno. Olako batetik ikastea, eta... Ordu nurrengoako okertzea ez tezu ingo, hori gauza honak bai. Markena mejoratzeko. Dana gobea, oso ondo. Bueno, eta hiri, zehazki, ia hasiera baten harri jasotzen hasitzan, no? Bai, ni azkenen... dana bezala, gehiena bezala, futbolen da pelotan da biltzen izan. Eta amazioet urtekin Bizkarreko minaz hasi nintzen. Bizkarreko mina nintzen rekuperatzen. Eta harria jasotzen hasi? Meikutan erotu ginen masagiztetan, da azkenen esan zien, indartu inbertzen nula, o... Ezin nula karrik hartu, ezin nula korrik hain, al nula ino, igeri, o bizikleta, o gimnasioa. Hola pasan egiten 3 urte, baina ez nebilen guzta, Eta bete arreba laguntzen, da entramentu baten berotu nintzen, da probatzen hasi, eta 75 kilokoa jaso nun, da ondo, eta 88koaren ediko ondo, eta 1 kilokoa jaso nun aurren egunen. Eta ni pixatzen nun, 73 kilo. Jagun, hori de kasta. Hola hasi nintzen, pixkanaka azkenen arrebakin da, ja 6 urte lehen gazten hasi nintzela. Bueno, jendeai kontatzeko ere bai, Idoia Etxeberria, ire arreba, ez da? Gaina ikur bat izan dek, beti herrikiroletan eta harri jasotzen. Harri jasotzen batez ere, bai. Harri jasotzen batez ere, bai. Marka honak intzitu nire. Eta orduan ibeti biliaiz bere onduan, beakin ikasten, eta bea dekuantxe ire entrenatzailea? Bueno, entrenatzeko egia esan, suerte handu jak, Joseba Astolazak entrenatzita harri jasotzen. Vale, nola ez hori jon izan da, ez da? Baina, ideak lagundu ditu entrenamentutan, eta ez harri jasotzeko, gaizkorako, gizaprobako, txingetan, inguden. Indituen nire entrenamentutan danetan idoia aurrokiet, ez? Oso ondo, dortez demorak hartzeko, da apoioa bezala ere bai, eta ondo zautzen ere bai, noiz askartu, noiz mantxotu, da apoioa ondo jak egia esan. Ona, eta gaina olako arre bat izan da, eta beha ikaso iten. Txekan izanak egin, urrutia iritsiko ez, ala berdik. Men hau, kuadrotan hola xena emostia, o...? Bai, betu zagoen, luzea eskaintzak,
Luzen moztu? Bai, luzezka moztuzak behin, eta gero berrio zanpatu, berrio moztu luzezka, eta gero lauki txikitan din, bale? Bale, hau nire kontu. Bai, lauki txikitan, hori luzezka moztu, esan diten bezala gero erditi moztu. Bale. A ver, kontu zibiliai, Bai, lasa. Moztu gabe, bale, oso ondo. Bale, eta harri horiek, aurrenengo harri horiek altzaituena, ze motatako haituan, ze harri mota haituan? Zilindroa, azkenen ikasteko errexena dena. Lagunak eramate dituten probatzea, beti zilindroa jartzilet ikasteko errexena dalako. Buelta eman da bizkarre, azkenen, bai, horrekin hasi nintzen, da justu ni irailen hasi, eta zeon txapelketa bat setiembren. Bai. Eta errekiroletan dago lege bat, txapelketa bat osatzeko berdiala 3 parteide, gutxinez. Vale. Zede mere gara, Urra eta Beñat Telleria, kriston lan egiten nahi dian 2 mutil, Bai. rekordana txikitzen nahi danak. Eta lagunduko alnitzen da, hola 1 kiloko bi harri zian, da animatu nintzen, da junginan, da, behaien kriston markak intzituen, baina nik niri inon, da, hola, asira beti hola zitet, da. Vale. Azkenen... Ibeitu, zagori banan ibili berren, betzu Banan guain batean. ja organiko gota, talabana hundila hartze guain, Erakutzi nahi. oidek. Eta guain, hola hartu, eta bezak, punta beti bere lekun, dahi, raka. Iatzako eskutauta ondo, oidek arrazoia, oidek gorka. Eta bueno, lehiaketa hori danetatika, zein dek karisma gehiena matikena, o gehiena guztazekena jutia, edo esatekena, onta ezin dia falloin. Bai, nahi gila zen beti gustatu izan dizoi, nomaitea junda, hango harria altzatzia, ez? Igual, baserri batea junda, harri zar bat lehen ibilitakoa, eta horren antzekona dakauna da, harri baldarrak, ez? Ezkenen, harri baldarrak daudenak, herri askotan daude harri baldarrak, bere izenakin, da, han plaza makarri da probatzea. Ez da, entrenatut ez erren, jutezea, eta antxe bertan, ateatzen ahitezu 5 minutun, da, listo, da. Genke gehiena hortan gozatet. Vale. Ezkenen, harria ateratzen ondo ibiltzen naiz. Mutila handik eta askotan hor paliatu eta bentaja pixka ateatzen, eta harri normalakin askotan alde egiten jendia, hor pixka tarrapaz ditut da. Ona. Gehien hor gozatzen nik. Egia esan kompaktua eiz, zen bat neurtzek? Bat 77 hola. Bat 77, eta pixatu? 80 kilo. 80 kilo, eta dana muskulo egin da, ez da kompaktua bili, etxe. Bueno, ondo aiaiz, bota honea, ondo birrinduekoi, vale? Nik ingoiten guain tipula birrinduko iskit horrea botatzeko. Bueno, birrindu, hauek pusketa hunditan ningo deu, hau inberde ondo gorritu, gero ikusiko zue, tomate botako diou, karabinero botako iskiou, eta gero brandi, eta gero zuatu, eta zeituan, zu pixkat eman, eta gero vuelta, eta zukua behar deu, ez deu puria behar, zukua behar deu, gero ateatzeko sustantzia bertatikan. Bale, hau matxantzekau. Ondo. Sozialdian da ibiltzei zukaldian, o ez aiz askotan ibiltzen zukaldian? Ez egila esan ez. Ez, Beti kuadrillako betiko bilak ibiltzei eta. Eta zer? Maien jarrita, bulla batzuk atea eta janda. Katxiz la marta. Zeo ze prestatu bihar dekenian, ze txian junta inorrez ez bau, ze prestatzen deka faltzeko. Errexea, ez azkenen aragila bihiru arrautzak inien da, makarroiak, lako gauza simple, baina hortik aurrea... Betiko aurdu. Bai, beti amakite betxen, bai. Beti ama. Estelamunak, Oidek suertiak akena. Hai motel. Bueno, hemen, hasi gaituk. Beiza, bi hau ja martxan jarrizki jau, barazki gorritzen, eta bueno, bitartean jungo gaituk, mariskoz orio, eta hausiok ez orion, baizik eta Gasteizen. Guazen bertara, eta erakutsi gue txangurrua. Guazen. Epa Joseba, aintzane naiz, gaur Gasteizen gaude, eta gaur orio mariskoak ikustera goaz. Gure historioa, 1987ko azaroan sortu zen, denda hau, modu bitxi batean. Donostin, abokatu batek eta mariskoa saltzen zuen langile batek, kafea hartzen zuten beti taberna baten, Bixente eta Xavier ziran, biak, eta Gasteizen montatzeko marisko azitegi bat komentatu zuten, eta hau sortu zen. Bi denda ditugu Gasteizen, hau da handiena, eta gero abenidan beste bat daukagu. Ia produktu guztia bizirik heltzen zaigu. Gure astegian, gero, ikuitzen dugu mariskoa, eta momentu honean dagoenean, egozten dugu, edo klienteak bizirik eramaten du etxera, nahi duen bezala jartzeko. Orain dela gutxi berrizketa galanta egin dugu, eta kliente guztiek komentatzen ziguten lurreko kristal hau eskentzeko. Hau ezin da kendu. Hau da, gure dendaren identitatea
eta hau mantentzen dugu. Hemen bogabanteak ditugu, buibero honetan, aztegi honetan, erdikoan bueiak eta sentoioak izaten ditugu, eta horrengoko hortan langostak bizirik mantentzen ditugu, eta nahi dituenean klienteak hartu egosi, eta listo. Ikusten duzuen bezala, ostrak, almejak, lanpernak, muskuluak, nekorak, langostinoak, izkilak, arrakelak, denetarik daukagu. Gure klientea betiko klientea da. Bai, egia da ere, konfinamentua eta gero, kliente asko ezagutu gaituela, ordan barietatea zabaldu egin da. Gero ikusten duzuen bezala, ardoak ere baditugu, klienteentzako gure produktuak eramaten dituenean, ardo txuri hotz bat, edateko, listo dute, edozein momentutan hartzeko. Agian ez da astero eramateko produktu bat, baina almejatxo batzuk arroz bat egiteko, berberetxo batzuk, edo langostino batzuk salpiko txiki bat egiteko. Gainera edozein ospakizun ospatzeko oso produktu egokia da hau. Orain den da ezagutu duzuela, Miguel Angelekin utziko zaituztet, marisko goxo bat prestatu behar duela. Boi hauek egosi behar ditugu, gutxitola atera ditugu biberotik, akatu egin ditugu gure peletan, tamaina ederra dute, kilo eta tardiko gutxi gora bera. Normalian etortzen dira Inglaterra aldetik, Eskozia edo hortik ekartzen dituzte. Kasu honetan bi boiak arrak dira. Arrak normalian aginak handiagoak izaten ditu, emeak baino. Eta emeak dauzka azpiko aldien hemen arrotzak eta gordetzeko eta arrak ez. Boiak eta egosteko urgazita egosten ditugu eta litro bakutzei botatzen dugu 61 gramu gatza. Itxasokura nantzako jartzen dugu eta hor egosten ditugu. Aparte guk izaten dugu bultza txiki batzuk, guk egiten ditugu gatzarekin. Klientek behar balin badute, guk ematen dugu, bai lanpernak edo etxean egosi nahi bado beste zoze, joki dezaken. Bueno, goazen egostera, ura irakiten dago, kilo eta erdi pisatzen dute, emango dugu egosteko 18 minutu. Normalian egosten direnean ez dute kolore asko aldatzen, Así que, hasiko gara egosten, barrua. Azala berria balima dauka, barrutik utxik atatzen da. Euki behar du azala zaharra. Normalian boia horrela jaten da, edo baita egiten da, aregia desmigatu eta adibidez, egin dezakazu korketa batzuk, edo ensalada baten bota, o legatza barruan sartu, merluza rellena, esate zaiuna. Ja prest dare ateratzeko eta galbitxu gengo ditugu pixkat, eta, bueno, prest jateko. Bueno, Joseba, gaurko lana bukatu deu, hemen itxauten zaituztegu denei, Orio Marizkerian Gasteizen. Eskerrik asko, agur! Haupa Intzane eta haupa Miguel Angel, ze txukuna gazuen dana, Ai, amat, earki esplikatu ezu dana, eskerrik asko, eskerrik asko. Bueno, hemen txaigea guk, barazki gorritu zaizkigula, eta hurrengo pasuak inasi behar gea. Behituza, gorka, lagundingoia gauza batekin. Hemen txegota berdiu, tomatia, eta tomatien goiu raiatu, bale? Ingo kene, gerditik moztu, eta gero azala goraka jarriko jok, eta mami guzti jateako jok, barrukua, bale? Atea, eta ni hemen txemango jok boltxo bat, hau olaxe jartze jok, gerditik moztu horrela xe, goiti bera, azala goraka, eta rarrarra, eta mami jakendu, eta gero azala organikoa, bale? Osondo, eta nik hemen, behitu, hau aida sustantzia hartzen. Tomate pixka botako deu, bale? Osondo. Gero hemen txea, botako deure bai, txangurro guztia barroa. Vale. Beitu ze aragila dana garbia, txukun eta garbi. Eta honei, vuelta askar bat emango jo vuelta. Eta segituan botako jo, gainuntzeko zukua, hor dakaun salda prestatuta. Hemen aigean egiten ebai balioko zun pixka botatzeko honea, Hemen gorkak egingo jauna, dekela gainetik botatzeko, indeango bauan hemen txekat prestatuta, antzeko zerbait izango, bale? Baina guan hemen ingo ziot bota. Eta hemen sukaldatzen jarriko jo, pixka bakarrikan, txangurro egosita dago, eta ez deu lehortu bihar, bale? Hau da, txangurro Donostiar erara, antzeko zerbait, geho bakizu, etxe bakoitzian bere ikutu ematen diola. Baina hau dakau listo, buelta eta buelta, emango jo, irekin txiki bat, beti emate zaiolako bai hotzian ondalako txangurrua, bai botaion zukua, eta hoi edanak beti irekin inbiardia, gero txukun eukitzeko, bale? Bale, hemen txe, oso ondo. Ingoetena da dastatu, abertzen musdakan gatza. Gatzan puntxua garrantzitsua izatek eta.
Bueno, Gorka, zuen etxian, beti onde garrila presente, beti izan dek etxeko kirola bat, ozer? Bueno, egia zen, arreba hasi arte ez genuen, asko segi mundu hori. Arreba hasi zen 14 urtez eskanen, eta arreba da ni baino 3 urte zarro, eta gau, anai bat 7 urte zarro dana. Bai, osea, esateke bezala irarrebadek aurrenengo harrila altzatzen hasi gen atxian, eh? Bai. Baita bere garratian zaldi probetan debil izan, da, ausoko festetan da, hortzaikako izan da, San Martinetan beti ere kiroletan debiliga. Baina sokat ira, eta bertaren nitezean txingak eta betiko kirolak. Bai. Eixo, arrebak hori joan erikirol talde bat sortu zen. Apelio Luis Arbe eta Jose Ignacio Zaizarran jan eskutik gehien bat. Eixo, abiltzezian batzuk harri jasotzen, beste danetik probatzen bizkat. Eta trontzan da, danetik da, neska bat azizan itxaso izenekoa. Bai. Eta idoiak ikusi zuen, da, eta nik nahi probatu da. Hola, probatu zuen da, gustatu, eta gero karrera osoa, baina, bueno. Bai, hasi hola, kasualia zintantan egile esan. Vale, osea, que zuek zeate etxien aurrenengoa gola harri jasotzen. Bai. Vale, na. Gero betik, aitona arraunlari jazan, lehenago baserri rotesan harri bat, gaztetako historiketa kontatzen ditu, behar nola ibitezean, igual estropatik etorrio entrenamentutik handa, zenek harri handio jaso eta beti arronkan. Vale. Baina, hola, harri jasotzen kirol bezala hartuta ibiliana, nera arreba izango da urrunga. Vale, eta aita arraunlaria, aitona esan dek, arraunlaria izan duan, da ze potentia kontxen bat eta holako historik irabazitakoa. Bere garaian aginan kontxa batzuk irabazitakoa, eta... Vale, ona. Aitona oso. Hori joko, pentsatzeat hori joan ibiltze guala, traineruan edo... Ba, egile zanen hori joan ez tekit, hori joan hartuko zuen parte, baina bai, lasarte Michelinen da, deba ibilizan da. Vale. Aginak ingatzen bat. Eta zuek hori jotarri izan da, arrauna ibilitako izango ez, ez balda hori joan gazteik porratu ez duna. Eskolatik jutega probatzea orduan. Vale. No, eta bai, gustatzen zaita arauna, baina egunero entrenatze hori eta azte burutan jun berra, eta jana zaindu, eta taldeko nik uste oso solotua dela. Zango bazan beste deportea, da hiru entrenamentu da estropa hola, beste kirulak izatea bezala, bale, baina orduan... Ba, negu guztia entrenatzen, gero denbora aldirako, eta bai, gorra, eta ikustu batzuk eta ibiltzea, eta oso gorra. Bai, eta nik uste izia, eta beti korrika eta eman eurrian, ez da? Eta jana zaindu behar da dana, azkenen, ordu pila, eskener dizkio oso ondo ibilnea zu, eta dana bezala, azkenen... Baina, bueno, ibiltzea zen ere bai ordua sartu behar ditu, ez da? Bai, azkenen, ze gustatzen izun, guztoko tokin aldapik ez esatean bezala. Holaxe. Bueno, hemen inbiar detena da nik. Bueno, ik jau pikatuek, ez da? Birrinduek, bale, botako zio bonea, bale, botako zio bau barroa, horre emango zio golpe bat fuertia, eta seguntuan ja karabinerua sartuko ditugu sustantzia botatzeko, bale? Eta hemen aldiaken egin dek, behituzak, hau esek, haure behitzak gaina ikusi jatela fina izela zuritzen, eta hori ingoitu geho makiltxotan din, bale? Leheno indeken bezala luzeak amoztu, eta makiltxo batzuk utziko zio geho tempurati pasatzeko. Hemen, ja, hausitzaigu hemen gurina musika pixkatiten, irina botako jau, eta hau bechamel normal eta erraz bat, Bale, horrelaxe, gatza puntu botako jau, eta bagi estak aurreaka, bagi estak. Eta bueno, basekia pentatoiako animauta hola, noiz hartuko parte, noiz zetorrek urrengo pentatoia ikusiko jauna bertan jotake. Bueno, aurten banakako ere presentatzen ditzen, enekan azbei, baina lehen gorten binakako finalen ridikulein genuen, eta arantza horrekin gatu nintzen, eta urte oso horrekin gatu, baina berez enekan azbei banaka jutu, zinen banaka exigenteko da, eta bueno, ajun nintzen da, 12 garren genuen. Aurreneko eliminatoria pasan un sorpresaz, erosen espero, kriston egun aukinun da, pasa dinun da, gero gatu nintzen bigarren eliminatoria 12 garren. Ona. Eta horten nengoite parejak, lehen gorten irabazizuna 12 garrenakin, bigarrena 11 garrenakin da. Izetakin jokatzeko suertia, katuren gorten, bai? Serio? Bai. Ona. Maila emate duen. Ja, dedikagat, laizte entrenatzen hasi behar deula, así que... Bai, Horrengo maiatzeako, bai. Ona. Maila emate duen. Eta bueno, horra adibidez, bilokin bikotekazu aztenian, bikokite zuetan, nola izate lehiaketa? Bai, azkenen, kirol bakoiten jartzeite, arre jasuten 40 jaso aldi, baina batek gutxienez, 16 eman berezkilo. Ezin da, indana, 30 bat eda 10 bestiak. Vale, osea, igual eren batin inbiardik. Hoi da. Vale. Batek, nahi bada 20, baina badak abitea 24 da 16, eta eskoran alde bakoitzen 15 golpe gutxinez, eta bai badaude, lege batzuk. Vale, eta adibidez, bueno, jendia jakiteko ere, bai, ni basekiat hor bost modalitate egite zuela, ez da? Bai. Kontau nola siestiken, beti orden imugalian siestik? Bai, azkenen, are jauzutzen astea, bai. Gero gizaproba pasatzea, horren harri lanak izatea. Vale. Gizaprobatikan aizkora, aizkoratikan txingeta, eta txingeo korrika bukatza. Beti gala izate hori, bai. Zein dekiren puntu fuertia eta hor puntu, adibidez, bai, ni uste txarra? Ondo ibiltzen aizela harri lanetan.
azkenen harri jauzten jaurtu batzu bagoaz, eta 1 kiloko bola, ez da oso harri exigentia. Harri jauzetzen ondo ibiltzen ezela ustez, eta giza probare azkenen ez da misteria handirik ez. Indar lana hanketan atzea bota gorputza, eta... Eta za, golpeka hor, ez da? Baina bai, askoran hor dakat asko ikasi berra ez. Azkenean denbora asko galtze eta gainetik harteten pasarak ingel txingetako eta normalen txingetan oso horre zibiltza ba naize. Askoran inda gero antebrazok eta negautze izkita. Hor dakat asko ikasi berra. Ez dek gaina gauza bakarrekin, baizik eta urrengoa ondo iritsi ez da? Hoi da, azkenen ezin dezu ondo naiz eta askoran tope jo, porque gero txingetan igual gehatu itezea. Hala, ados. Bueno, hemen ikusiek, hemen garrantzitsuek, hauen burua ondo zanpatzia. Eta gero, sartuko jau birringailu eta golpe bat emango jau dana ondo txikitzeko eta zapore guztiko ondo ateatzeko, Baina guain ingo deuna da, behitu. Sartu ditugu hor karabineruak, pixka potentzia emango jau, hemen sua da prestatuta hemen patrikan, eta guain brandik jabotako jau. Sua tope, brandi bota, eta ez erratzeko, potik eman sua, vale, hor hartuik. Eta zehazki pentatu dago esan du, maiatzien esan deketorriko ekela, no? Nun baldak ja, zehaztuta aldago lekua eta nun izango handa hoi dana? Bai, baina buruzin ez goatzen, baina guztet maiatzen izango ala eliminatoria, eta gero finala ekaina bukaeran, normalen. Vale. San Pedro buelta hortan, bai, lehen urten ala izan zen, da urten ustet ala izango ala. Vale, bikai. Gogotxu orduan, ez da? Ba, egia zen mundu berri bat, eta dana berri jat, eta bize, askoran da azkenen hasi berri bat entzako, ez da oso horreza, laguntzailek eta bilatzen, baina suerte oket, aginako familiatekin arilatarrakin, asko lagundu diet. Ona, artista ditu, Jon da aritzez nal, da bere detxa Juancho, da gero Juanito Alkorta ere bai eskorak usten da bar, da gero Kepakin non koinziditu etenen, Kepan osaba Joximieleke asko lagundu dit, eta azkenen hola bilia. Azkenen aldein nabil, izete egurra eskatu, eta etxenen bakarrik entrenatzen unitu diakin, baina azkenen bakarrikan ez dakizun kirol bate, magaski gehi ikastea ondo, baina, eta jardun bai. Eta igual okertzen jutea, izen bedo betzen jut, ez da? Mania txarrak hartu, eta gero zuzentzeko zaila, eta bai, oan izetakin nahizela nik uste entrenamentan da behaiekin koinziditzen, hobeto bilko nahizela. Vale, eta adibidez, zer zuzendu berde gehiena, zer kostatzen zai gehiena? Nun jarri beraiz buru belarrizatik, hau lain berdit, eta kostaite zaiteko. Eskoran bertan ezetek. Bai. Dana, askora oso teknikoak, azkenen kortia ondo eramaten, igual golpia asmatzen, baina noa guan, kortia zaplana bestian gaina gotar, zaplana zertzen hori zete, arbolan ipurditikan gorro bezala datek, da orduan zaplana itzelio eta bestaletikan moztu. Estek bialtetikan, angulo zuzen ez egiten askoran. Da orduan emerdek, bat zabalo eraman, da bestiak indek, arrotu itek, da bestiakin moztu. Eta hori, gero bi aldek ondo eskontzia goitik beraino, porque alde bat ondo inda bestiare bai, baina behia ez kruzatu da, hor asko ibili berdek. Bueno, 26 urtekin imazik, inoiz laugena izango onena, hor txikitatik ikasi berdek anapizio, Inoiz ez gezan inoiz, Inoiz ez gezan inoiz. Errekirola gehien bat gazterik ikasi berdek, indarri gabe agonen teknika ondo garatu. Bizitza guztian ia danakin bezala, ez da txikitatik ikasi egena. Ezkaren de futbolista bat ogoi hori urtekin hasi, eta una ateatzea bezala, milagro, hori. Gazte ikasi berdek teknika ondo hartzeko, da gero gorputza etortekenen bat, destakatu. Dodi gabe. Guztua ibiltzea bitarten saltan segiko eta. Hori ala berdik. Honena, garrantzitsuena, guztua ibiltzea. Bueno, hemen ikusiek, ura botaziot guain, eta esan diaten bezala guain birrindu puntu bat emango zot. Eta hau, hemen botatzea junaiz, baino kelditu inaiz, zeatik anbeitu, Bexamelak nahiko mia berri zateu, behitu nola da hon, oso fina laga deu. Zeatikan, guantxe, txangurro dana botako jaulako barroa, eta txangurro ja lodituko hau, bale? Behitu, sartuko jau barroa, hau dana barroa sartuko jau, eta hau, izango betegarri bat, hau ziogola goiarakin jateko moguan. Edo, okroketa batzuk iteko, osertako, behitu, egarra indigo gaurkoan bai. Vale, eta hau gero ingo jauna emangatxo batian sartu, eta ia brick cam barruan sartuko dugu. Hau, horrela listo dakau, eta hemen golpe baten gonbango jau birringa joakin. Bertan, kasuelan bertan, Kusiko zue. Jarriko hemen, agurra, golpe bat emango dio, barrua sartu. A ber, torronea. Gehien bat nahi diatena karabineron buruak eta hola pixka zanpatu, bale? Vale, eta hau hemen utziko dugu beste 5 minutu hola, sebeit ikusik jasek kolore hartu duen, Beste 5 minutu hola erregosten, eta gero iragatzi eta ligatu ingo dugu, bale? Bueno, hau listo. Eta guain bitartian gaina txangurroak ingaudenez, jungo geha Donostiko beste jatetxe batea. Donostiko jatetxe eder batea, Donostin asko daude, baina hau da top etako bat. Narru jatetxea eta txangurroak indin dugu beste errezta bat. Guazen bertara.
Kaixo Joseba, Ander naiz, Donostin gaude eta gaurkoan Narru jatetxea erakutsiko dizugu. Narru jatetxea orain dela 14 urte hasi izan Donostin, Grosetik Kontxara mugitu zen, eta orain dela 2 urte Artzaionaren katedralaren aurrean jatetxe berria ireki genuen. Ubikazio aldaketa honekin deguna da gure eskaintza handitu, bai gosariak ematen ditugu, eta gero bazkariak eta afariak egiten ditugunean, gure filosofia da menu degustazio itxi bat eduki beharrean, bai, bezero bakoitzari bere gustuen arabera menu bat egiten diogu. Gu nahi deguna da bai bezero tipo ezberdinetara hurbiltzea, bai donostiarrak eta beti kanpotarrak ere ongi etorria dira. Beno, oraintxe sukaldera pasatuko gera, bertan arrakasta asko duen errezeta bat prestatuko dugu. Gaur prestatuko dugun platerra, txangurroa, ogila eta papada da. Horretarako buiak ekarri dizkigute eta beste alde batetik saltza ingo dugu. Saltza egiteko tomatea, tipula, porrua, azenorioa, perezila, barazuria, txorizero pastakagu eta pipar hauts pikantea eta gozoa. Eta brandia ere bakagu saltza bukatzeko. Beste alde batetik, ogi bat egingo dugu, horretarako orea prestatu egin dugu, eta bukaeran panko pixka bat botako diogu gainetik, frijitu egiten dugunean. Eta azkenean, ogila eta txangurro tartean, papada lamina fin-fin batzu jarriko diogu. Orduan, lehenengo pausua izango zen, buia egostea. Gutxi gora bera, 2 minutu tartean egosiko dugu, eta gero oztu eta desmigatu. Saltza egiteko lehendabizi, tipula, porrua, azenoria eta barazuria erabiliko ditugu. Sukaldaritza hemen Donostin ikasi nun, Basque Culinary Centerren, eta nire lehendabiziko praktikak sukaldean Narrun izan ziren. Inigo Peñarekin, eta mundutik ibili eta gero, etxera bueltatu egin gera, Donostira, eta orain proiektu handi honekin oso pozik gara. Punto honetan daukagunean tomatea bota egiten dugu, piperautxak eta txorizeroa, eta azkenik brandia. Momentu honetan badakagu barazki krema indeguna trituratuta. Beste alde batetik buia desmigatu indegu, eta hau izango zen bere haragia, eta gure azkeneko pausoa, azken aurrekoa izango zen ogila egitea. Pintzel batekin gure orea margotu inbar dugu, panko pixkat botako dugu, eta frijitu ingo dugu. Gelditzen zaigun pausoa izango zen barazki saltza hau buiaren haragiarekin nahastea, pixkat berotu eta enplatatzea. Buia haragia jarriko dugu, justo honen gainean gure lepopea jarriko dugu, txerriarena, eta azkenik ogila. Beno, Joseba, hemen txadakagu gaur prestatutako platerra. Espero dut gustoko aukitzea, eta hemen gaudet nahi dezutenerako Donostin Narru jatetxean. Honegin, gerarte! Aupa Ander, artista ez, gaztia eta fina, hola guztatu zaitek, eta eharra jatetxea, gaina hor sukaldia biztan daka, dana txukun-txukuna, sasoiko produktuakin, zelan txukuna egiten dezuen, eta gaina, guendala gutxi honitzen ni hor jaten, eta tratu on bat itxinun bertan, jatetxe bikaina tratuak izteko bai. Bueno, lagunak, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Beitu, hemen bi gauza inberditugu bat, pasta brika inberditugu, txortatxuak, sortatxuak. Eta hemen, beste alde batetik, inbiardetau iragatzi esan dugun bezala. Hemen indeun dana, ondo irekiten egon da, guain ningo duguna da, beitu, bertara bota, eta pixkat horri pasa ingo diot, guain boltxo batekin, horrela xe, zeizak, horka, pixkat kenduko zio horrela, nahi dionek zukua bakarrikan, bale, sustantzia eukitzeko. Venga, guain beste aldetik, beste dana botako jat, eta hau, listo. Ingotena da irekin, eta lehen esan deten bezala, harto irin pixka botako jo, ja pixkat txukuno jartzeko. Bueno, segun zaiaiz, horre ondo bukatu ditu bastoi horiek, ez da? Bai. Bale, guain kuiatxu hartu jak, erdiakin nahiko, eta hortikan egin nintzat beste bastoi batzuk, bale? Bale. Hori errexo, hori este zuritu biharrik, gaina gehiago esango jat. Zuritu erren, jendiak hori askotan erabiltzik barrukaldekua, baina hori kanpokaldekuak tan erabiliko zio, bale? Ez da, hola xe.
Vale, hau hemen jarri, eta hau berriro zutan, dakau hemen sustantzia gorde du, vale? Bueno, esan berniana, oide, bihotza kendu, pixkat, bai, horiak, eta pixkat hau erretiratu ingozio. Erretiratu ingozio erdikoa, bihotzaldia, beti pipita pixkat eta lasua morro galditzek, eta ingo jokenek hauek olaxe, eta olaxe utziko ditugu bastoiak, bale? Bale. Oso ondo. Eta gero piperrakin de bai, bakoitzatik igual pusketa hartuko deu, eta beti hiru gauza igualak ikustitu nian, txorimalo egiteko gogoa sartzen ditu, beti txorimaloan egiten. Bueno, hemen txaskak hau gire bai, beti hiru arrautza, arrautza denean natalizatik, gutxi arrautzoiek pakian, Arrautzakin, txorimaloan egin behar. Buskatu arte, gorka. Zerutze zaik. Bai, danak eustet berdin ibiltza gala. Oso ondo. Bueno, hau jarriko temen zutan. Bueno, gorka, eta baldakak herrikirolikan ez dekena aprobatuta goguak akena aprobatzeko. Ba, bueno, eneko uste gehienak probatu ditutela, ez? Igual, falta zait, lastu altzatzia izatean sokakin. Vale, xegan da nahi bilitako alaiz. Xegan eba bilitako alaiz. Ba, baina gutxi, etxen. Baina, bueno, indetela indeko baina bai. Vale. Baina, lastu altzatzia eta lehen guztien pratu non oire, así que uste dana pratu ditutela. Dana pratu dituko orduan, Bai, gehiena bai. Arrizulatzia, faltako iztea, baina, bueno. Arrizulatzen, hori behin honituan nik kantera baten bizkai aldiane bai. Oso gorra izango bai. Gorraek, Dinbiz danba, Te pratu baina, bai, itxuraka, hainbesteko barrakin hor, eman. Eskotan ez deuna, zen necesia, baina. Ze biarra. Beste batzuk plastiko asko baloi baten atzetik korrik ebiltzea, eta milioika pertsona behira, eta ez... Oantxe esan deko gila. Hemen... Gusto tokila inda. Bakoitza bere lokurakin, ez da? Bai. Hau, hola, xe. Ba, ni guantxe lau prestatuko ditut, gero gainuntzeko prestatuko ditugu, baina gaurko platerantzako ni uste lau nahiko ta sobran izango diala. Hau, horrela, xe jarriko deu, eta guain, aberra asmatzeten. Irukila honea, hau, itxingo jo pixkat horrela, eta irukila honea. Hau, itxingo jo pixkat, eta irukila honea. Eta horrelaxe dakaunian, betu soberan dakaten pusketa hau, kendungo jot. Horrelaxe. Bat, eta bi. Eta gure aurrenengo sakutxua, prest dakau. Horrelaxe. Bat. Bueno, eta eskupilotan leheno esan dek, gaztetan asko ibiltzitzala, ez da? Bai. Gaur egune bai ibiltzalaiz. Bai, gile esan lehenguzu bat akat, bastante ibiltzean eta bilok asko ibiltzea. Kuadrilako pare bat ibiltzea eta, bai, azken aldin inoz baino gehiago ibiltzea gainetik. Bai, Lastian behino, bai, kiarri gustatzen zeita. Ez, harraek, Nire bai bazkat lagun batzuk, hor, Xabo, Xubi, Pepo, Zaustarrak, Lasa ezautzaldeke osteopata ekena... Ba, Inigo Lasa, ba. Ba, elkarrekin ibiltzaitu trinketian pelota jolasten, eta, oide, pixkat guain hasietu berri begurra ematen, da, izia honaek, zeharraek pelotan ibiltzia, Lagun arte nola ibiltzeko. Lagun arte ibiltzeko eharrenak, amaiketako eharrain, eta hi baino beto ziokena, gutxi, jende gutxi. Vale, agoneare bai, eta agonea. Haure bai, mostingo jat, horrelaxe. Eta beti beraka jarriko deu, ez irikitzeko, bale? Bale, hori aideke irekiten, berriro, zondo. Bale. Eta hi pelota jolazteken nian, ze gustatzei gaurrian, atzelari, nun... Ba, aurrian normalen, moldatzei sobeto. Aurrian, Eruan egin da. Eruan egin da, nakuan bila jo beti, no? Lehen guzan kontra, leheno, zazpi urte gazteek. Bai. Eta gumetan da irazten itxon da, guan, buelta etorriek. Guan beti irazteziak, leheno ni utziten ino numia guanen, da, beata guztien ni espiaz. Ondo zio, ala berriki. Lehen guzon pila egurra manbertzako, Pike latze binte jota. Pike sanua, pelota gaina. Eske nik, pelotadek... Baina, ire obia izan da, o bestia ibaino obia limak, ike beti zartzek tanto bat, eta ordu nia guztua gelditzea. Eta eguna limakak alorito. Alorito, bai. Hemen pixka botoko jotonea, jarriko dugu hementxe. Eta jarri berdeuna da tempura ebai martxan, da oliuak eo tempura prehitzeko ere martxan jarriko eta hemen. Jarriko ja sartan imatian, olio bastante, prehitzeko, hemen txe, aurrea, eta listo. Esan de futbolian ibiltzitzala, futbolian ze ibiltzitzan, horiokon edo zauta plairotan, eta... Horrinton pare bat urte futbolen, eta gero beste urte bat utzi, eta arrauna eta pelota, eta danetik pratu non gaztetan, maika urtekino. Eta gaur joa etorri izan entrenatzea, Imanol Aguazil, oan realen da bilena. Bai. Eta guri urte betez entrenatzeko... Zure entrenadoria izan da Aguazil, Oideko hori, ahi. Haundila ega Aguazil, gauza haundila egiten,
una motilla. Niko uste guk erakutsi genit jola ondo. Zuekin ikasi. Guk initun lana, eta ban, primeran jolasin ibiliko dagoa. Ganberro erra kontrolatzen zituenarek. Bai, ez da. Tiri tempura iten, bale? Tempura inaldek sekula. Ba ez, egile ez. Oso horrexa, a ber. Hau normalian itengoan bestela, irin normalakin da garagarduakin. Baina gaur egun saltzen du tempurako irina inda, eta inberdeken gauza bakarrek. Ura botatzen jun, naztu. Baina juna pixkana naztuten. Ez dik gatu ber oso likidua, bale? Gatu berdik krematxo antzea, bale? Gero, barazki beha pasa eta barazkin peatuta gelditzeko, bale? Hemen, dakatena da, behitu. Ja, prestatuta zukua. Behitu ze itxurakan, ez dakizu ze usaia botatzen nahi dan hau. Hemen karabineruak, barazkik eta dana botateu brandi pixkeat, eta guain botako duguna da artoirina. Artoirinak iten duna da ligatu. Eta iten duna da, guain irekitzen danean, ligatu iteu. Eta zeiteu, bai koipia eta bai barrukoa ligatu, eta behitu guain arte, likido zeona, guain txingo pixka loitu. Hemen mango eskola lau golta, baina behitu hau nola loditu da. Behitu ze, ja ez da likidua, ja da, saltxita goxo bat, bale? Nahi jaiz borrokan? Bai gainezkin gabe. Bai, lasai, ondo jaiz. Bueno, ni piperrakin jungo nauke bai. Behitu, zakingo ziotenaek, 3 pusketa moztu, 1, 2 eta 3. Horrelaxe. 2 eta 3 garrana. Ondo jaiz. Errekirolen, beti zete duna, ez? Azkenen laguntza asko berdu. Azkenen lankidek, etxekok, entrenatzaileek, esponsorak bai, azkenen gastu asko daude eta irabazi gutxi, eta azkenen eskorak eta harrik eta erropak eta diru asko kostatzea, dietak, entrenadorek, masajistak, eta asko gaude eskertzeko. Dirua ezin, baina bintzat patrikatik ez jartzen ibili. Bai, bintzat gastu kubritzeko baina patzu bai. Vale, bikain, oso ondo ziok. Eta esan duen bezala, Xiprikoa hor beti buru belarri. Bai, gore intzik. Xipriko familia jai. Ezkarra beha jai, ez dela, ez tekiz ingo gana. Ala berdik. Bueno, hemen txek edituko geha. Ingo deituguna da, tempurak bertati pasa, itxo ingo deu 2 minutu eiru, hau esek pixkat tostatu dadin, eta beste gabe, segituan moltatuko geha, eta platera eratuko deu, behitu hauek, zer erresa. Iepa, aurrenengoa, barroa. Hemen txegatze geha, eta guan txegatoz. 2 minutu emaizki guzu, hau edan apregitzeko, bestela gaur egun hasiko eta ez dugu bukatu zaio. Inga! Bueno, lagunak, hemen txain naiz, azkenengo tempurak ateatzen. Hau saiatuko aiziten hemen gaura sozialian, ez da? Kusiek ze erreziteian, eta ze gauza eharra, Zeite parrei, gorka. Nik uste denako latrobiteko. Bueno. Baten launtzak eni bai. Horiek, ni nahi kasoin eta jungo gaituk danok elkarrekin area. Hori. Vale? Bai. Bueno, eta hemen platera eratu, eta listo. Hemen jarriko deu. Bueno, gorka, azteko eta behin. Jarraitu egurra ematen, jarraitu hori joaldea txapelak ekartzen, eta nola ez guri goxatu arazten herri kirolekin, bale? Eskerrik asko hiri, haupa lagunak, ondo izan, eta bihar arte. Hemen da gazue, 100ko platera, eta 100ko sasoiko gaztia. Ja!